Gipuzkoaren kondaira. Aspaldi eta urrun, oso bisitari berezia iritsi zen Jerusalen hirira. Jesus zuen izena. Udaberriko igande eder batean iritsi zen bertara. Ze gertatzen da? Nora doaz guztia? Ez alduzu entzun, ala? Bera da, hemen dago, gure artean dago azkenean. Nor etorri da? Erregea! Zatozte! Erregea? Guazen, mugi! Erregea! Hor dago, Jesus! Non? Ez da asto txorretan doan hori izango, ez da? Erregia, asto baten gainean. Zaldi sendoek tiratzen duten urrezko gurdiak gidatu behar luke. Erregea alda hori. Haina arrunta dirudi gutakoa dela ematen du. Itxuraz arrunta dirudi. Baina baldakizu ezer egiten duen. Jendeari laguntzearen gauzarik harrigarrienak egiten ditu. Jesusek lanpetuta dabilenean ere, aurrak berenkatzeko hastia izaten du. Bazen behartxu bat jaiotze zitxua. Jesusek ukitu egin zuen, eta badakizu ezer gertatu zen, itxuari ikusmena eman zion. Eta ez hori bakarrik, entzun dudanez, Jesus esteietara joan zen eta ez omen zegoen behar adina ardo. Urez betetako upelak hartu eta ura ardo bihurtu zuen. Harrigarria ez da? Hori ez da ezer, uraren gainean oinez ibiltzen dakiela entzun dut. Uraren gainean, oinez? Azen gidaria! Kendu paretik! Kendu paretik! Aurrera astotxo ez gelditu orain! Egin aurrera astotxo! Tira! Oso ondo pentsatua, Andres. Nora joan nahi duzu, Jesus? Goazen tenplura. Nire aitaren etxera joan nahi dut otoitz egitera. Tenplura? Goazen, hemendik. Oso goiz neketsua izan da, tenpluko isiltasunean aurkituko dut bakea. Oso ondo. Jendeari etzaio axora. Aztoa zurekin batera zar dezakezu tenplura. Gurtzarako tokia dela esan alduzu? Zenbat eta diru gehiago gastatu, orduan da bedenkapen hobea. Baina, tenpluak jainkoa goresteko izan behar luke. Ez dirua irabazteko. Animali feria dirudi honek. Hogeia salduko zenidala esan didatu! Zuek biok alde mendik, oraintxe. Zatozte, goazen. Jesus ikustea etzen guztientzat pozgarri izan. Tenpluko apaiz batzuk jeloskor zeuden, jendeak Jesus bertako apaizak baino gehiago maite zuelako. Apaizek ez zuten Jesus erregea zenik sinisten. Beti hitz egiten diguzu zeru izeneko leku zoragarri horretaz, baina nola sartuko gara zeruan? Sinetxi jainkoagan eta nigan. Maitatu jainkoa zuen bihotz guztiaz, eta maitatu lagunurkoa zeuen burua bezalaxe. Barkatu jendearen utsegiteak. Gosetuari jaten eman, eta egarri dagoenari emaiozue edatekoa. Eta inork laguntzarik behar badu. Nahikoa da ez bultza mesedez. Guztiok entzun nahi dugu Jesusen hitza. Lasai, Pedro, lasai.
Norbaitek ukitu nau, nor izan da? Jende asko dago hemen, zaida jakitea. Nor izan da? Nor ukitu nau? Neu izan naiz. Urte asko daramatzat gaixori. Zu ukituta sendatuko nintzela uste nuen. Sendatuta zaude zoaz jainkoaren bakean. Eskerrik asko, Jesus. Nik egiten dudanari begiratu eta entzun nire esana, maitatu behartsuak, naiz aberatsak ta batez ere, etxaiak maitatzen ikas dezazuen nahi dut. Judas, Jesusen ikasleetako bat nahastuta zegoen. Jesusen jarraitzaile izan zen denbora luzean, baina artean ez zuen guztiak maita zitezkeenik ulertzen. Diruaren hotsa gehiegi gustatzen zitzaion, oso diruzalea zen. Ziur nago hemen nonbait erori zaidala. Barkatu jauna, dirua galdu dute mentxe, nire txampona ikusi alduzu. Zure izena aldarama txamponak. Egun batean Judasek Jesus saltzea erabaki zuen. Jakin nahi duzue Jesus non dagoen? Bai, nor zarazu? Jesusen ikaslean hauzue, Judas. Non dagoen erakutsiko dizuet, ordaintzen badidazue. Bai, esaiguzu non dagoen, arazo gehiegi sortzen ari da. Jendeak guri baino jaramon gehiago egiten dio. Ezin dugu onartu. Zenbat emango didazuen non dagoen esaten badizuet. Ea nahikoa den, 30 martzilar txampon. Ez kezkatu, ez du inorkonen berri izango. Ha, ederki nahikoa izango da. Berehala itzuliko naiz eta Jesusen gara eramango zaituztet. Gau hartan, Jesusek bere ikasleak, bere jarraitzailerik hurbilenak, afari berezi batera gonbidatu zituen. Kaixo, ongi etorri Pedro eta Andres. Baita zuek ere Santiago, Joan, Felipe eta Bartolome. Kaixo Tomas, Mateo eta Santiago. Pozten naiz Tadeo, Simon eta Judas. Hauxe bai egun luzea eta beroa, leher eginda nago. Baita ni ere. Oinak zikinak dauzkat. Gustura garbituko nituzke. Bai, esan diezaiogun morroiren bati gure oinak garbitzeko. Burutapen ona. Jesus, ezagutzen alduzu gure oinak garbi ditzaken morroirik. Jakina. Baina, zer zoaz egitera? Zuen oinak garbitu. Altxa mesedez. Baina nik enuen zu garbitzerik nahi. Morroiren batek egitea nahi nuen. Zu gizon handia zara oso altxua nire aurrean belaunikatu eta nire oinak garbitzeko. Mesedez, Pedro, lasai neronek egin nahi dut. Eta nireak ere bai? Baita zureak ere, Joan. Eta horrela, Jesusek berak, euren jaun eta irakasleak, urez betetako ontzi handi bat hartu eta ikasle guztien oinak garbitu zituen txukun. Zuen jauna eta zerbitzaria ere banaiz. Zuetaz arduratu nahi dut. Eta zuek ere beste arduratzea nahi nuke. Entzuidazue, arretaz, oso gauza garrantzitsua esan behar dizuet. Zuetako batek nire aurkako zerbait egingo du. Zuetako batek saldu egingo nau. Nork? Nor da? Ni al naiz. Ni agian? Aurrera, Judas. Egizu egin behar duzuna. Lehenik eskerrak emango ditut. Eskerrak ematen dizkizugu jainkoa eta jateko ogia eta edateko ardoa ematen diguzulako. Ogi hau jan eta ardo hau edaten duzuen bakoitzean egizue hori nire oroigarri.
Ikasleek ez zuten ulertu une hartan Jesusek esan ziena. Ez da Judasek zergatik alde egin zuen ere. Nahastuta zeuden, baina entzuten jarraitu zuten. Hau da zuekin egingo dudan azken afaria. Zuen artetik joan egin behar dut, baina ikusiko dugu elkar zindegizuet. Eta maitazazu elkar nik maite zaituztedan bezala. Ez dugu zu gure artetik joaterik nahi. Zu gurekin egotea nahi dugu. Betiko. Naita ez joan behar duzu? Bai, gogoan izan nik esana. Itzuliko naiz. Laster izango gara elkarrekin. Min egin nahi aldizute. Ala bada lagunduko dizugu, ez da? Adiskide maiteok, ez zaitezte kezkatu, ez zaizue ezer gertatuko. Kanpora noa otoitz egitera. Norbaitek etorri nahi du? Nik bai. Baita nik ere. Zurekin noa. Nik ez dizut huts egingo. Ni ere zurekin noa. Oso ondo, zatozte orduan. Eta horrela, Jesusek bere ikasleak kanpora eraman zituen. Izarrez jositako gau edarra zen. Ibiliaren ibilian, Oliamendi deituriko muinura iritsi ziren. Berandu zen eta ikasleak nekatuta zeuden. Orain bakarrik egon nahi dut. Itxaron hemen eta zaudete adi eta erne. Egongo eskara ba. Hementxe egongo gara behar bagaitu zu ere. Hori da, ez dizugu txegingo. Agur. Nekatuta nago. Baita ni ere. Badakit, ardezagun atxeden zuaitz eta arkaitz hauen ondoa. Aita maitea. Badakit maite eta zaintzen nauzuna. Baina batzuetan beldur naiz datorkidan pentsatzean. Emaida zuzuk agintzen didazuna betetzeko indarra. Eskerrik asko. Amen. Oh. Baina Jerusalen hirian, Non dago bera? Zatozte direkin. Pedro, Joan, non zaudete guztiok? Lo Zerraldo.